Emango du aipatutako ekintza horien artean, biosfera erreserba horretan Guggenheim Museoaren beste egoitza bat egiteko proiektua dago. Espainiako Gobernuko Ministroen Kontseiluak eta Bizkaiko Foru Aldundiko Gobernu Kontseiluak atzo onartu zuten diru sail hori emateko hitzarmena. Datorren legealdian Bizkaiko Foru Aldundiak izango den eginkizun nagusietako bat izango da Urdaibaiko Guggenheim Museoari bultzada ematea. Orain Eusko Jaurlaritzak zein ekartzen egingo duen argitzea falta, bai Bizkaiko Foru Aldundiak, baita Espainiako Gobernuak 40 milioi euro bideratu dituzten honetan, eta aintzat izan behar dugu proiektuak orotara 130 milioi euroko aurrekontua duela. Eta Gipuzkoan Zubietako erraustegian sute bat izan zen. Atzo Gipuzkoak hondakinen kontsortzioak jakinarazi zuenez, mankomunitatearen batek material sukoia bota zuen hondakin handien hobian eta su hartu zuenan. Udane Arbeo. Donostiako Zubieta erraustegian sute bat izan da astearte honetan, antza goizeko 8 aldera piztu zen, baina ez zen alarmari zabaldu inguruan. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioaren arabera tamaina handiko hondakinak birrintzen diren zuloan piztu zen sutea, mankomunitate batetik material sukoia deskargatu delako. Sutea txikia izan da eta 2 ordutarako jada itzalita zuten, kanpoko laguntzari behar izan gabe eta partzuergoa gaineratu du, ez zela kalterik izan. Gurasos plataformak ordea adierazi du ez dela erraustegian pizten den lehenengo sutea gutxienez 4. izan dela eta ezin dela esan kalterik ez dela izan, ke oso indartsua zabaldu baitzen inguruan eta kea bera baita kaltegarriena. Eta lan arloan 3 urteren ostean lan hitzarmena berritu dute Gaudeko langileek. Hala, aniztasun funtzionala duten pertsonak zaintzen dituzten 150 beharginek euren lan baldintzak hobetu dituzte. Eta LAB sindikatuak prentsa ohar bidez adierazi duenez, akordioa langileek egindako mobilizazio lanuzte eta greba egunen emaitza da. Eta kultura arloan, Lokarnoko nazioarteko zinema jaialdian estreinatuko da Negu Hurbilak filma. Negu kolektiboaren fikziozko lehen film luzea da. Abuztuaren 9an estreinatuko dute. Viva Locarno, Locarno sempre. Buonasera, Piazza Grande. Da 75 anni il Locarno Film Festival illumina di cinema le estati di Locarno. The biggest screen I've ever seen. Bakizu zerbait? Itxaron beharko duzu. Itxaron noiz arte. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Gaur, Ados Pilotak final handia jokatuko du Labriten, Iruñean, San Ferminetako bezperan, eta bertan dago Leire Martinez lankidea. Kaixo, Leire? Atxaldeon. Bueno, norekin zaude, konta iguzu? Bueno, pues hemen ondoan dut Gerai Agirre, bera Agirre, bera orain final handian arituko da, ligaxkan 2 partiduak irabazita, gero gure Labrit maitean, gure bonbonera goxoan, nerviosturik zaude Gera. Bai beti ez, nervio puntual eduki behar da, tentsioa nabaritzen da, azkenen egun onbie da, denak gorriz markatuta edukitzen du agenda San Fermin torneoa, eta pozik ez, gaur partidu jokatzeko aukera eukitzagatik. Bueno, gainera oso berezia izaten da beti San Ferminetako torneoa ez, Iruindarrendako, Nafarroandako oso
zera torneo kutxuna izaten da, ezakitzuk ere alabizi duzun? Bai, alaxe da, ez, azkenen, Nafarra izan da guainik eta gehiago, bihar ja San Ferminek hasten die, gaurria bezpera pixkat nabaritzen daia giroa, eta beti oso berezi izaten da Labriten jokatzea, eta San Fermin nola bezpera baten gehiago, ez. Labri beti da goxoa, eta normalki bero handia egiten du, ezakit zuri bero horrek eragiten dizun partiduetan? Bai, eragiten du, ez, gaina, aspaldi ditu gaur olako beroak injokatzen, nabaritzen da gaur bero handia daula, eta, guk kantxan hasten ganen nabarituko du, ez, nahi baino gehiago. Ezakit gaurko partiduan zuen punto fuerteak zeintzuk izanen diren, zu aurrean aritzen zara, ezakit zure bikotearekin dituzun hor punto fuerteak? Bai, nik uste lan gorrak dauzkeula, ez, bikote sendo osatzen du Ainhoaketanek, txapelketa bikaina indue, baina, guke gure maile ematen malin badu nik uste aukerak eguko ditula, eta, aurren gehien asmatzen duenak asko eguko doira hazi, ez. Ezakitze pilota aukeratu duzuen gaurko finalandirako? Nahiko antzeko pilotak izaten die, gero, Labriz pilotalekoa gaina nahiko pilotaleku noblea da. Aitzakirik ez daungo ez frontoi ez pilotai dagokionez, hasi que, dena ematea eta zeateatzen da. Ederki jena mi esker, ezakit gero partidu ondoren nola espero dituzun San Ferminak, azken galdera hori jakin nahi dut. Gaur egie da, gero afaritxo bat ikendula denak elkarrekin, eta hor pixkat ospatuko du, eta guk lentxo hasiko ospatzen San Fermine. Ederki, esker mila unitz, joan da dira superongi partidua, eta zorterik onena. Bale, eskerrik asko. Mira, hause da, momentu honan Labriten dugun giro goxoa, eta noski profesionala pixko turduri partidua intzi, baino deno disfrutatzera heldu gara San Ferminetako torneo honetan. Ikusten dugu Leire giro itzela dagoela, eta gogoratu behar dugu baita ere gaueko 8etan hemen Hamaika Telebistan emitituko dugula partida handia, final handia. Mila esker Leire konexioengatik, gero arte. Izan ongi, aio! Eta aurrera jarraituko dugu, izan ere bertatik aurkeztu dute tokiko elikagaiak eta baztertutako pertsonen laneratzea uztartuko dituen enpresa da, etxeei eta enpresei janaria banatzeko, elikagaiak eraldatzeko eta sukaldeak eta jantokiak kudeatzeko zerbitzuak eskainiko dituena. Baditu egitasmo desberdinak martxan jarriak, lurrak erostetik, gaztei formazio ematetik eta konsumora arte, baina tartean faltazan zati garrantzitsu bat gaurtik aurrea bertatik beteko duna, ez? Soberakinak edo produkzioan egon daitezkeen produktu horiek nola transformatu kontsumoa errezagoa izan dadin, ez? Bertatik, enpresaren inguruan hitz egiteko, Andoni Zulaika daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo, Andoni? Kaixo, txaldean. Esan dugu dagoeneko ez, bertatik sortu duzuela eta bertako elikagaiak eta pertsona zaurgarrien laneratzea uztartzen ditu. Zein da zehazki helburua? Azkenan, bertatik laneratzen enpresan helburu nagusiak dira bi, ez? Esan aldugu, datorrela erantzutera bi behar sozial nagusiri. Alde batetik, egongo litzateke lehenagoko sektorean sustapenean behar hori, hau da, nekazari eta beltzaintzan gaur egun hemen egunerokotasunan lanean diharduten profesionalentzako sostengu izatea, sortu berri dugun enpresa hau. Eta bestetik, gizarte bazterketa egoera arriskuan edo egoeran dauden pertsonen inklusio sozio-laborala sustatzea izango du helburu. Gaur egun zoritxarrez, oraindik Gipuzkoan hainbat eta hainbat pertsona daude enplegu batera ezin dutenak golpean jauzi egin, eta laneratzen enpresanen bitartez, edo bertatik laneratzen enpresaren bitartez, nahi dugu eskaini egitura sozial bat edo tresna bat pertsona hauen gizarteratzea eta laneratzea sustatzeko.
Hernanin egin zenuten aurkezpena duela aste bat edo, 3 zerbitzu ere eskainiko dituzue, zeintzuk dira hoiek? Bai, begira, eskainiko dugu 3 zerbitzu nagusi. Lehena da bertako taper deitu diogun zerbitzu bat. Hau izango litzateke, office batean, egunerokotasunean bazkaltzen duten edo dugun langileontzat, hau da, ofizinan lana egin eta egunero gure tapera eramaten dugun etxetik. Izango litzateke zerbitzu bat azken finean, egunero, eramango gendukena taperra pertsonak edo langileek eskatzen duten arabera, egunean eramango genduke lantokietara aurreko astetik eskatu den menu bat. Orduan, logika izango litzateke hurrengoa. Lehenengoko astean, zuk hurrengoko asteako menu aukeratzen duzu, nahi baduzu lehenengoko platera, lehenengoko bigarrena, lehenengoko bigarrena eta postrea, azkenan hor malgutasunez jokatuko dugu, eta nahi duzun egunetan. Eta hurrengoko astean, banatzaile bat joango da, izango dela gainera pertsona bat inserzio lanpostu batean edo inserzio prozesu batean dagoen pertsona bat izango da egunero taper hori edo menu hori zure lantokira eramango dizuna, eta horretara lortuko duguna da pertsona hauek denbora aurreztea, osasuntxogo elikatzea eta gainera errentagarritasun bikoitz bat, bai lehenengo sektorean sustapenean ekarpena egitea eta baita gizarte bazterketa goran dauden pertsonen entzako enplegu inklusioa sortzen ere laguntza. Hau izango litzateke lehenengoko zerbitzua, bigarren zerbitzua da hildo beretik, enpresa handientzako, sukalde bat, edo kantina bat eta jantoki bat daukaten enpresentzako eskainiko dugu zerbitzu integral bat. Azkenan menuen diseinutik hasita sukaldatzera eta banatzera, hau normalean enpresa industrialei lotutako zerbitzu bat izango da, edo komedore publikoei, eta azkenan zerbitzu integral eskainiko dugu. Eta hemen beti garrantzitsua da guretzat markatzea bai, zerbitzu hau beti saiatuko garela gu in situ sukaldatzen, gu sinesten dugu bertan sukaldatu behar dela eta bertatik garatu behar dela zerbitzua. Eta hirugarren zerbitzua da elikagaien transformazio zerbitzua edo transformación de alimentos delakoa, eta hau da ekoizleei, lehenengo sektoreko ekoizleei zuzendutako zerbitzu bat gehiago, Eta azaltzen dut, adibide simplekin uste dut hobeto ulortiko dela. Hau da, Hernaniko esnea ekoizpena daukan pertsona batek, hau da, esne bila dauzkan ekoizle batek, aukera dauka gure zentrora etorri, gure transformazio zentrora bertaratu, eta eskatzea guri, begira, 1 litro hauekin, edot, zuek jogurrak egitea, edo gatzatu egitea, edo lakteoekin lotutako bestelako produktuak, eta guk ekoizleari bueltan emango genizkioke produktu transformatu hauek. Azkenan da, esnetik jogur bat sortzen dago eta jogur hori gero ekoizleak berak saldu aldu edo guk gure menuetan sartu aldu. Beste adibide bat izan alda, tomate ekoizpena edo kalabaza ekoizpena handia dagonean eta soberak egoten denean temporadako, urteko denbora jakinetan, adibidez, enbotatuak edo dagontziratutako saltxak egiteko aukera edo pureak egiteko aukera, era horretara ekoizleen ekoizpen horri bide emanez, balio erantzi handiagoko produktu bilakatuz, eta, alik eta errentagarritasun gehien ateraz bertako produktuari, edo bertako lehen gaiari. Pertsona zaugarriei buruz hitz egin dugu eta baita ere haien laneratzeari buruz, zein da haien egoera, zergatik da garrantzitsua haiek gizarteratzea? Azkenan gizarte kohesionatu bat nahi badugu eta benetan justia sozialean oinarrituko dena, zailtasun gehien dauzkaten pertsona hoi bebai edo arrazoi ezberdinen gaitik, gizarte bazterketa goeran aurkitzen diren pertsona hoi denok izan lagarela, gaur edo bihar. Gizarte modan uste dut ardura bat daukagula pertsona hoi baita gizarteratze eta laneratze edo inklusio prozesuak albidetzeko eta hor denok daukagu gure ardura. Eta azkenan bertatikek eskainiko ditu ibilbide batzuk. Azkenan izango da, nola baita zatearen, enpresa transitorio bat enplegu ordinariora, Azkenan bertatiken sartuko dien pertsonak beti izango die udal gizarte zerbitzutatik edo diputaziotik edo eta lanbidetik bideratutako pertsonak. Eta gutxienez egongo die laneratzen enpresan bertatiken 6 hilabete eta gehienez
3 urte, ez? 3 urte hauetan bilakatuko die profesionalak, sektoreko profesionalak, eta idea da 3 urte horien bukaeran pertsona hauek nolabait lan merkatu ordinarioan lana bilatu ahal izatea, ez? Eta guk eskainiko dugu akonpainamendu guzti hau 3 urte hauetan, ez dugu soilik formatuko lanpostuan, sino que lanpostuetik haratago sukaldaritzako edo ostalaritzako profesional bilakatzeko formazio osagarriak emango dizkiegu. Horretarako gure ekipo osatzen duten 2 lankide, Luis Irizar eskolan 17 urtez, 17-18 urtez irakasle egondako pertsonak dira, hau da oso profesional rekonozituak sukaldaritzan esparruan, eta hauek izango dira profesionalak gazte eta ez gaztei, baina bai gizarte bazter eta horan dauden pertsonei 3 urte hauetan akonpainatuko dienak, ez? Eta uste dugu hori dela gure lana, ez? Ez soilik ikuspegi asistentzial batetik lan egin, sino que pertsona hauei ofizio bat irakatsi, ofizio hori gainera ongi egiten irakatsi, eta lan merkatuan gero integratzeko baldintza egoki batzuk eskaini, ez? Aukera bat denok behar dugun azken baten, egoera zail batetik irtetzeko. Eman duzue jada lehenengo pausu hori, bertatik sortu duzue. Zeintzuk izango dira etorkizun hurbil batean izango dituzuen erronkak? Bueno, orain aurrez aurre daukagun erronka da proiektua bera abian jartzea. Egia da ekainean egin gendula aurkezpen ofiziala. Eta orain gaude, azkenengo egokitzapen txikiak eta egiten, baina gure asmoa da iraietik aurrera 3 zerbitzuak maila operatiboan eskaintzen hastea, eta ahalik eta enpresa, norbanako eta jantoki gehienetara iristea. Eta gure erronka hasieratik aipatu duguna da, edo gure hipotesia da hurrengoa. Azkenean ulertzen dugu, guk beti egingo dugu bertako produktuan aldeko apostua, eta guk sukaldatzen dugun plater oro bertako elikagaietan oinarrituak egongo die. Orduan gure hipotesia da hurrengoa, ez? Guk ulertzen dugu geroz eta kontsuma arduratsu gehiago, eta horretarako eskaintzen dugu zerbitzuen abaniko guzti hau. Geroz eta kontsuma arduratsu gehiago elikagaiena, geroz eta transformazio gehiago, geroz eta ekoizpen gehiago, eta geroz eta enplegu inklusibo gehiago, ez? Azkenan, da gurpil bat elikatzen badugu eta mugitzen badugu, uste dugu efektua multiplikatzen dela, eta sektore guztiontan edo baliokate guztiontan, hau da, ekoizpenetik hasita kontsumora arte sortzen den enplegu aukera guztiak gainera, egiten badugu enplegu inklusiboan klabetan, uste dugu errentagarritasuna ez dela bikoitza, sino que hirukoitza, ez? Eta gure enpresako menu edo taper bat jaten duen pertsona oro, dagoela ekarpena egiten bazkari bat kontratatzetik edo ordaintzetik haratago, ez? Eta gure erronka hortik doa, ahalik eta otordu etxe eta enpresa gainetara iristea, gure impactu soziala ahalik eta handiena izateko, ez? Hortxe, Andoni, zuen enpresaren nondik norakoak, 1000 esker guzti hori asaltzeagatik, eta gertutik jarraituko dugu egiten duzuena. 1000 esker gurekin egoteagatik. Zue, 1000 esker eskainitako aukeragatik. Onda izan. Eta euskararekin jarraiki, Euskarabentura espedizioa Maulen hasi zen larun batean, eta 155 gaztek hartu dute parte.
Euskara Abenturari buruz hitz egiteko Ander Egiluz daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo? Opa, arratsaldeon. Larun batean hasi zen espedizioa eta 4. edizioa daukagu aurtengoa. Nolako hasiera izan du? Nahiko ondo, 4. edizio osoa hori da, 5. edizioa da berez, baina pandemia auki gendun tarteko eta urtebetean egin gendun urte bat laburxeagoa, baina, bueno, ondo doa, orain Donibane garazin gagoz, eta gustora, benetan. Zergatik eta nola sortu zenuten ekimena? Bueno, lagun arteko kontu batetik urten zan, azken batean ikusita euskeraren ezagutzak gora egiten ebala, baina erabilerak ez, eta leku batzuetan bera egiten ebala, lagun batzuk batu ziren 2015ko boiziko jaialdia nahi da joan estatu batuetan, eta aurretik gazteak ziranean rutak etzal zelako hori eginda eukien, eta hasi ziren berbetan, zelako sareak sortzen diran, lagunenak eta Euskal Herrian horrelako zeo zer egitea, gazte, sare, berri eta indartsu bat euskararen inguruan gauza ona izan zitekela, eta hori buruan hasi ziren antolaten, eta 5 urte dara gauzen. Euskararen erabilera sustatzeko orduan egin zenuten ekimena, baina zeintzuk dira zehazki helburuak? Bueno, euskara sustatzea bera, euskara sustatzea, euskaraz bizitzeko aukera emotea bada helburu nagusienetariko bat, baina gero badagoz balore batzuk ere bai, guretzako garrantzitsuak diranak, ekologia bera, bizitza estilo osasuntsu bat, kultura ondarea ezagutzera emotea, gure artean behintzat, eta ondare naturala ebera, historikoa, parekidetasuna, azken batean bizitzeko modu bat ere sustatu nahi dugu, eta gazteen artean hori indartzeko modua proposa, horrelako hilabete bat pasatzea, uste dugu badala modu ona. Maulen hasi zenuten esan bezala larun batean espedizioa eta getxon amaituko duzu. Ez dakit nolakoa izan da antolakuntza guztia? Bueno, badago lan handia, 31 egun asko dira, baina oso labur geratzen dira konparatuta antolakuntza egunekaz. Urtean zehar badagoz 2 koordinatzaile, han eta Irune, ibili direla urte hauetan lan handi egiten. Eta azken batean, prestatu behar da 155 persona joateko 32 herrietatik pasaten gara, 32 herrietan lotzen gara, lotan ere bai, eta segurtasun kontuak, jatekoak, edukiak ere bai, bizitak daukaguzanak, badago lan handiatzetik, eta apurka eta ekinez, besterik ez dago. Eta gazteek nola pasatzen dute egun guzti horietan? Egunak normalean izaten dira goiz partean egiten dugu etapatxu bat, 15-20 kilometro ingurukoa, egunaren arabera, eta 8 inguru urteten gara, eta eguerdirako egotin dira gazte guztiak biltzeko puntuan, eskaltzen dugu, eta arratsaldetan eukiten dugu edukiak. Badala bizita gidatu bat non baitera, edo historialari bat datorlat zerbait kontatzen dugu, edo kirolari bat, musikari bat, kulturako persona bat, edo inguruko elkarte batean dagoen persona bat, eta saltzen dozku, zonaldeko gauzai buruzko konturen bat, edo gauza batzuk igual globalagoak dira, ekologiaren ingurukoak, eta zelan lortu daitekeen sarama gitxiago sortzea, edo azken batean hori, lekuan lekuko lotura bat bilatzen dugu, eta hor sartzen saiatzen gara, herriko jendeak eta bertako kirolariek edo daukatena zabaltu. Eta amaitzeko, zein izango da hurrengo egunetako plana? Kontatu pizkatxo bat? Gaur heldu gara Larzabaletik Donibane garazira, Nafarroan gagoz, eta bihar izango da atsedenen eguna. Lehenengo atsedenen eguna, ez garala mugiduko, ez dugu etaparik egingo, eta bertan egongo dugu egun osoa, eta hurrengo gauera, beraz, 2 gau egingo dugu hemen, eta hurrengo egunean joango gara Iruñarantza, Irunberrira joango gara, eta gero Iruñara heldu, Uztailaren 7an helduko gara, Sarfenbinetra, ez da lehen eguna, baina hortik pasauko gara, eta gero joango gara Nafarrotik, eta
Arabarantza. Eta ez dut gogoratzen egun bakoitzeko helmuga, baina hortiko, norabide hori da. Ander, mila esker Euskara Abenturaren nondik norakoak asaltzeagatik, ondo pasa San Ferminetan ere, eta hurrengora arte hitz egingo dugu. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko. Eta gure eskuk Zuberoara zabaldu du erabakitzeko eskubidearen aldarrikapena. Turreko 5. etapak Zuberoa zeharkatu du asteazken honetan. Hori dela eta lehendabiziko 3 etapetako dinamikarekin jarraituz, Ikurrina eta Nafar bandera erraldoi bat kokatu dituzte Zuberoako larretan. Arruntasunez, ze herri batek burujabetza prozesua egin dezan, aurrena eta behin herri sentitu behar da. Eta nik uste 3 egun hauetan errelatua irabazi dugula. Eta errelatuak diona da aurreneko 3 etapak Euskal Lurraldeetan eman dirala. Egunotan, Frantziako turraren pasaeran milaka lagun ari dira Ikurrina astintzen Euskal Herriko kale eta errepideetan. Milaka lagun horietako bakoitzak dudarik gabe esanahi jakin bat, zehaztasun bat, ñabardura bat eman eta erantzi dio Ikurrinari. Baina aldi berean, ukaezina da badagoela nor izateko bokazio bat keinu horietako bakoitzean. Eta horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gogoratu, gaueko 8etan zuzenean 11 telebistan Labriteko finala. Bertako dugula, pilotaren finala. Momentuz, hemen amaitu behar dugu gure albistegia eta gaurkoan ze amaizen kea bestiarekin agurtuko zaituztegu. Besterik ez gure aldetik horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak gogoratu. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian dituzuela eskuragarri. Gero arte.